Euskal Herriak 11 bider eskatu du Israel okupazioarekin Palestinan egiten ari den genozidioa amaitzeko. Munduaren txokonetatik Palestinako herriari gure maitasuna eta babesa helarazi nahi diogu behin eta berriz. Eta zugu bukatuko. Hitzaren herritik, Olibandoren herrira, Gernikaren herritik, Gazako herrira. Bonbardaketek ez dute etenik. Gosea gerra arma bilakatu dute, gosea ez ezik baita laguntza humanitarioa ere. Inpernu bilakatu da Gaza. Politika sionistak darizkio Israeli. Sarraskia ari du Palestinan. Begibistan, guztien aurrean, ondoriorik gabe.